nik ez dut ezberdintasunik ikusten gizonezkoa edo emakumezkoa danean. Danok egiten dugu lan bardin, danok egiten ditugu planoak, proiektuak, eta egin beharreko lan guztiak, ez? ¿Por qué un cliente tiene que ir a una oficina a decir, no, yo no quiero con esta, quiero con este? No, pues lo siento, señor cliente, esta es la persona que se le ha asignado y si no quiere, pues no trabaja con nosotros, pero su gestora es esta y ya está. Ez gauzela ohituta ikustera igual emakume bat, daku perfil halako tradizionala gizonezko lider batena, de gogorra eta emakume batek hola gogorrez, igual gente es que primero ya. Qué loca. Sí. Hori da sesgo bat, urtitan kulturalmente sartu dana, matxismun kontu, emakume zaintzeko eta ez erabakiak hartzeko. Gizonezko hartzen da gure. Okeres baino manago, oindikaen adibidez, lehendakari emakumerikan ez dugu ez? Gustauko zitzaiten edo hori ere esparru horretan ere beste berdintasun maila bat bilak lortzia, ¿es? Supongo que en vuestras empresas también pasará, pero en Laboral Kutxa, en el departamento de tecnología, es evidente y no se puede negar que hay más hombres que mujeres, pero es que el problema no está en el departamento de tecnología de Laboral Kutxa o de la empresa que sea, sino en las aulas. Bai, iruditzen zaitena da, azkenian proiektuak ematerakoan, ez dela begiratzen gizon ala emakume zean, ez? Begiratzen dela gehiago, prest dagoen, proiektua ateratzeko eta garaiz saiatzeko, edo ez. Nik uste dut, beti ere hortxe gola koska edo gako hori. Ez da bakarrik gai zaren edo ez, da zeure burua gai hori da. Nik ez dut uste eurek ez direla gai ikusten. Nik uste dut eurek dauzela bilurrarekin besteok zer pentsatzen duten. Edo agian, betidanik ikusi dugulako, liderazgo rol horiek rasgo maskulinoagoak ez, orain aipatzen genuena, hori, rasgo horiek bete behar dituzula lider izan alizateko eta zuk ez dezu zeure burua rasgo horiekin identifikatzen eta orduan esatezu ni ez naiz kapaz rol hori betetzeko, ni ez naizelako hain zorrotza edo hain. Nik uste dut aldatzen dela, ja. Generazio bat jubilaten hasian momentun hori aldatzen dule, gitxike ez nahiko geunke mogure, baina nik uste dut bai dala generazio bat jubilala eta lehenako lidergo hori galdu ala, ero disipa ala, beste erabateko bat sortzen. La sociedad siempre va a ir a un ritmo diferente o hasta cambiar las mentalidades de toda la sociedad, de todos los componentes de la sociedad, pues tardará un tiempo, el que sea, pero yo creo que la sensibilidad está ahí y que en general están cambiando las tornas un poco. Guk, adibidez, nik nire kasu jarrikoen, nik nire etxean ikusi detena azken izan da, ama jefa da. Osa, ja, rola pixkat aldatuta, ez? Nire atxitxa eta mamara junda, amamak etxian egite zuten lana, eta atxitxak enpresan, da orain nire kasuan adibidez, ama jefa da, eta egiten du lan postua, produkzioko beste gizon bat duzela, ez? Orduan, zuia hori, nik hori ja barneratuta dakat, eta ikusten dutena da, zenbat eta emakume gehiago egon jefe postu horietan, urrengo generazio hori ere, hori azkenean normalagoa irudituko zaigula eta denok barneratuko dugun gauza bat dela. Ados nago zuekin uste hori ez, aldaketa egon dela eta gizarte aurrera doala eta orain ikusten dela amak lan egiten duela, aitak lan egiten duela, baina esango nuke bikote gehienetan seme-alabak etortzen dienean eta redukzion de jornada norbaitek hartu behar duenean beti ama da. Beti ez, baina gehienetan ama izaten jarraitze du. Ni amanaz eta nik neuk hartu nuen redukzion de jornada. Baina gatxe etxengazta saltzi, zenik nahi neban redukzion de jornada hartu, neu umia zauteko, hori bai. Al nebanik eta azkarren, bueltan itxan, 8 ordure, ze eskuko frenu modun sartzen da, en tu karrera profesional. Nik duela gutxi ezagutu nuen lankide bat, bulegoetan lan egiten duena, eta aurdun geratu zanean, atera zala, direktora de oficina izateko lanpostua, ez? Aukera hori zuela, bera jantzegoen bitartean. Eta bere inguruak edo, eta inkluso bere jefeak,
bultzatu zuen eta esan zion, aurkeztu zaitez, tal, no seke. Eta aurkeztu zen, eta naiz eta hori ez, amatasun permisoan egon edo, azkenean hartu zuen lanpostu hori. Gero nik adibidez, nik bidaiatu izan dut lanerako, eta egia da, edo nik uste dut, seme bat eukiten dozunean, askotan esaten duzu, ni ja ez naz joango ja kanpora. Baina askotan gertatzen da gizona bai joaten dela kanpora, baina ama oso zaila da ikustea bidaiatzea. Justo gure departamentun eta beste prozesuko departamentutan bai da amak dizenak eta jun dizenak. Eta oin da gertaten, aitak dizenak esan ez nik ume txikixia dakat ez da nahi jungapoa. Hori ondo da. Hori aldaketi bai da Hori ondo da. Bai, erreferente horiek ukitzia, ez? Bai. Azkenean, importantia da, ez? Askotan izaten da, ez dakazu kasurikan, zure aurretikan, hori ikusi desunikan, ez? Eta hori gertatzen danean, azkenean, erreferente hori ukitziakin, ondoren gueri errezago egite zaie. Zaien aldatzeko, bada hori, soziedadea izatez, gizartea. Arazo datorrelako txikitatik, da nik uste hori, ez? Edukazion, tema edukazion nire ustez. Ja, hortik hasita ja, nik uste ja pausu bat aurrera mondogula, eta hori, urtea pasatzen diren heinean, nik uste hori hobetzen joango da. Neri oso garrantzitsua iruditzen zait, pedagogia egiten jarraitzea. Muchas veces pensamos que las nuevas generaciones, por haberse criado en una sociedad distinta, ya es intrínseco a ellos, ¿no? La igualdad. Y a mí me parece que no podemos dejar de hacer pedagogía en ningún momento porque va a haber otra persona por detrás de ti, ya sea pues en las redes sociales, en la televisión, en donde sea, que va a propagar el discurso contrario. Yo creo que el problema en ese caso es que esas personas que vienen con ese discurso contrario de involución o de echar para atrás hagan más ruido. O sea, yo creo que vienen como con un nuevo discurso que puede ser atractivo para la gente que todavía no tiene un poco el pensamiento creado o tal, y al final es eso, ¿no? Es que hagan más ruido y que lleguen a más gente que pues eso, lo normalizado o lo que creemos que es el camino correcto. Eta nuz ez, berdintasuna helburu bat izatea eta ez askotan diskurtso bat izaten da. Askotan txosten baten dagoen politika bat eta izatea akzioak egotia. Ez dela izaten da askotan oso politia diskurtsua, baina gero ez badia aurrera eruraten akzio horrek. Bai, nik zuzendari izango nian hori, lanean jarraitzeko. Lanean jarraitzeko, egin duten guztia aurrera jarraitzeko, zuek esan duzuen moduan, ez izatea bakarrik hitz bat, baizik eta akzio bat, eta guazen bidean jarraitzea.